nik uste dut bizi garen gizarte honetan baliabideak daudela, kulturari emateko baliabideak egon badaudela, eta nik uste dut euskal taldeak bai estatura eta bai kanpora ateratzeko laguntza gehiago beharko lituzkela, euren lanak ateratzeko laguntza gehiago. Horretan nik uste dut instituzioek oraindik lan egiteko bide handia dutela. Igual arte eszenikoetan edo nonabaiteko beste kultura arloetan badago laguntza gehiago, baina musikan betidanik pizkatxo bat jaiarekin eta beste ez dakite zaie horrelako garrantzia handirik eman, eta nik uste dut gaur egun geroz eta gehiago ikusten dela, nolabaiteko proposamen oso handiak egin daitezkela euskeraz, erakutsi dute 17.000 pertsona sartu ditzazketela nunbaiten, eta 3 egun jarraietan edo anoetako futbol zelai bat bete dezaketela.